Gume gaiztua Lau bat berri eliza bat eta frontoi bat Danotako eguna heldu da Duela hilabete batzuk kaleratu zuen bere lehen maketa Lekeitioko talde honek. Bere izena Ume gaiztoak eta datu bitxi bat. Euskaraz ezakien bakarra taldeko kantaria da. Komo zera mate duzu euskararen roioa? Nik oraindik ez dakit euskara, baina hakan ikasten nahi. Jakin, eta nola definituko zenukezuk taldearen musika? Bueno, musikari dagokionez esan dezakegu, definizio majoan entzun dudana izan da punk rock egiten dugula. Naiz eta punk kutsua orain apur bat galduta eukin nahiko rockeroa gara. Eta kontenido aldotik esan, kanta erdiak kontenido politiko argi bat dutela, non guk reibindikatzen dugu nahi duguna, eta besteak erdiak bizitza arruntaz dijoaz. Algara kokatu talde borroken tartian, bat gehiago modura. Zer dala eta ez dala, Ai, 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 gume gaiztua